Eta hori, eskerrik asko Udako Euskal Unibertsitateak eta EH kolektiboak antolatuko jardunaldi honetara. Hasteko, aparatuena esplikatuta gelditzen da, eta bestetik esan jardunaldia grabatuko dugula. Batez ere mahai ingurua grabatuko du Antonio, eta argazkiren bat ere aterako dugu. Norbaitek arazorik badu, esateko, bale? Eta, goritatuta hasiko gara. Jardunaldiaren izenburua, irizpidea gaurkorokikoak definituta gizarteratzeko tresnak, berme sistema parte hartzaileak. Eta, jardunaldi honekin helburu batzuk lortu nahi ditugu. Hasteko izango da BSP-en garrantzia sentsibilizatu. Eredu agroekologikoak, ekoizpen eredu agroekologikoan garrantzia balorean jarri. Hirugarrenik BSP ezberdinak ezagutu eta saretu. Eta azkenik kontsumo eredu agroekologikoa bultzatu. Eta EH kolektiboa ezagutzen duzu ere bai, baina ezagutzen ez duzuenentzat aurkezpen txiki bat. EH kolektiboa Euskal Herriko 7 lurraldeetako baserritar, herritar eta elkartek osatzen dugu. Eta agroekologia bultzatzea da helburu. Eta baita ere, bioindustriatik ezberdintzea. Eta lan horretan daramatzagu 14 urte. 12 urte ofizial, eta beste bi saltxan hasi zenetik. Eta mahai inguruari esako dio. Mahai inguruan dinamizatze asinu behatokiko goiuri alberdi dugu. Iniziagatik egia esan ezagun asko daude eta hori eskertzekoa dela. Maialen EH kolektibo elkarteari batean aurkeztu dau, bukatzeko. Mahai inguru honetan egingo duguna da, zigilo ekologiko edo zigilo ofizial eta berme sistema ezberdinen arteko elkarrizketa bat, bai? Eta horretarako, jakintza akademikoa, tokiko jakintza ekonomikoa, baliabide desberdinak erabiliko ditugu, finean nahi duguna da jabetzea eta sensibilizatzea zelako garrantzia daukien berme sistema parte hartzaileak agroekologiaren bideari ekiteko, bai? Orko nitxidazue, mahai ingurua ze baino lehenago, testu inguru bat, berme sistema parte hartzailean inguruko testu inguru bat egitera. Berme sistema parte hartzaileak 70. hamarkadan sortzen dira, Europan sortzen dira, eta izetez ganera gaur badaukagu gure panelean Frantzia sortu zen gure progre berme sistema parte hartzailea intzindaria izan zen, 70. hamarkadan izan zen, eta gaur dugu ordezkari bat hemen gurekin, gero panela aurkeztuko dizuete, ondo. Europan sortu zen, zergaitik, gabezi bat bazegoen, Europako ekoizpen ekologikorako erreglamenturik ez zauen, eta orduan, gizarte mugimendutatik hasi ziren oinarri batzuk ezartzen, elikadura sisteman ibiltzen ziren pertsona horiei laguntza tresna eskainiz, ez? 70. hamarkadan. Gero 80. hamarkadan bigarren berpizte bat egon zen, markatu, zeosak egiten dut. 80. hamarkadan bigarren berpizte bat egon zen, eta hau zen Asian eta Hego Ameriketan, BSP-ak garatzen hasi ziren, zergaitik, ikusten zelako, bazeuela mendebaldetik etortzen zen inposizio batentzako alternatiba gisa berme sistema parte hartzaileak ikusten ziren, alternatiba egoki gisa. Zergaitik, batetik burokrazia murrizten zelako, bestetik ere sistema ekonomikoki merkeagoak ziren sistema batzuk sortua zirelako eta bertako nekazari txikientzako egokiagoa zelako, eta bestetik ere noski BSP baten antolakuntza bat suposatzen du, orduan eraikitzen zen politikoki intzidentzia bat edukiteko egitura bat, ez? Azkenean, esan bezala, mendebaldetik etortzen da eredu hegemoniko horren alternatiba gisa. Gero ja, 21. mendean sartzen gara, eta 2004an sortzen da
nazioarteko BSP mugimendua. Eta hor, esparru komun bat izartzen da. Hala ere, eta hau guztotik gakotako bat badala, BSP bakoitza, BSP-an ezaugarri bat da anistasuna. BSP bakoitza ezberdina da. Ez ditugu bi BSP berdin esango, zergaiti. BSP-ak tokian toki eratzen direlako, diseinatzen direlako, tokiko behar izanei begiratzen direlako. Orduan anistasuna bada ezaugarritako bat. Beste ezaugarritako bat da parte hartzea. Gobernantza horizontal batetan eta parte hartzea izaten da komunitarioa, herritarrak eta ekoizleak dira elkarrekin, elkarlanean sortzen dutena BSP-a eta funtzionamentua implementatzen dutenak, BSP hori. Ez dago hirugarren pertsona bat, baizik eta komunitatean egiten du, herriak eta ekoizleak egiten gabe, eta konfiantzan oinarritutako sistema bat da, Eta gero bai, beste ezaugarri bat, aipatzeko, arreta handia jartzen zaiola ezagutzaren eraikitzeari eta ezagutzaren elkar trukatzen. Azkenean ere, BSP-an, bizitetan, eta azkenean, hori da, elkar trukatzea jakintza hori bada, gakoa nagusi. Azken finean ikusten dana da, berme sistema parte hartzaile bat, aipatu dutela, agroekologiarako bidean, organikotik haratago doazen ezaugarriak kontutan hartzen dituela, Eta justo, mailinguru honetan ere horretan sakonduko dugu.